Bilintzi eskaini genion saioan, gehiegi luzatzearen bildurrez gauza gehiago esango nituzkelakon gelditu nintzen. Eta bururatu zait beste saio bat eskaini behar diogula. Oraingoan behin batean Loiolan izenburupean. Aurrea jarraitu aurretik beste zerbait esan nahi nizun. Badamatzagu ja hilabete pareat alkar ikusten, astero. Eta eskerrak emanen nizun astero hortxe fin-fineoteatik. Danok jakinen gainen gea kanal honek ditun mugak, ezta. Alde batetik euskera, eta beste alde batetik, mundu guztiantzako zuzenduta dau kanal hau, baina gehien bat nik uste adineko jendei gustatuko litzaiokela gehienez, eta adineko jendek YouTube eta gaurko teknologi berrik manejatzeko nahiko arazok izan ditzakete. Eta horretik eskertu nahi nizuke zure inguruko adineko jendekin elkarrekin ikusteatik. Altsasun adibidez, badakit izadik bere aituna Rafai erakusten diola astero, ezta. Ataunen berriz munduatetarrak bere ama Arantxakin bantxe telebistan jarri eta ikusten duela. Joseke bai, ataunen bere ama Mirenekin eta amezketan aitziberdan hartzek bere irumutikokin sofan jarri eta etxeko adinekokin, Nemesiokin, danakin ostiralero lehenengo eskuduñoak eta gero Euskal Telebistako pilota partidu. Hori netzako oso politia da ikustea, azkenen familitxo bat egiten nahi gehala ez da. Kanal honen helburuetako bat hoixe da, ez? Gure adinekoi erakutsi ratotxo bat ondo pasa dezaten, bere garaiko doinuak eta gogoratzen eta kantatzen hori madu gaina. Eta gaurko gaiari helduz, behin batean Loiolan bilintzi eskaini genion hartan, bere doinu oinarrizkoa jo nuen, eta gaur hasiko gea doinu ezagunenakin esan dezagun, ez? Mundu guztik ezagutzen deuna. Egan taldeak John Denver, kanadiar abeslariaren Anison abestiatik hartu zuen doinua, eta bilintzen bersoak sartu zizkion. Eta, horixe, danetan ezagunena izango da.
Bilintxek beste batzun artean Domingo kanpaina izeneko lagun bikain bat haragiz ondo jantzia omen zuen. Batak besteari beti zirikatzen ibiliko bazien ere, gehienetan elkarrekin. Bersozalea eta bersotan ere zerbait egiten entzun baitere. Bilintxen kontua parre egitea gustatzen zitzaion horietakoa. Beste lan batzun artean mando zuri bat gobernatzen entzun. Berari jana eman, urumea ibaian garbitu bat eman, eta gero bere gainen jarri eta alde zaharretik han ibiltzea, paseatzea gustatzen mantzitzaian. Igande arratsalde batez, Bilintx eta Pikolin lagun kuadrilla bat, Isturingo gainean, Santa Teresa baserri sardote egin afari meindea preparatzen nahi mentzien. Bilintx sukalde nahi mentzan, prestaketa lanetan, eta nun ikusten duen Domingo hor datorrela ben mando gainen arro jarrita. Eta lagunak, indalezio, beha hortzetorrek, Domingo, mando gainen, arro, botaio bertson bat. Eta Bilintx ateratzen da, eta berso gogangarri eta borobilau bota omen zion. Mando baten gainean Domingo kanpaina, etzi joak utxikan mando horren gaina. Azpian di joana mando hadek baina, gainekoa ere badek azpiku gaina. Mando baten gainean beste ala jaina. Domingo ere asarre hoi eituta eta isilik ezineon da. Indalezio moko, uste aldek ezautela joko. Eta Bilintxe bukatzeko. Berriz esaten badek indalezio moko, ez urrak hautsi arte ez diat lagako. Hain, behin batean Loiolan beste doinu batekin eskaini nahiko nizuke. Bere garaian Iñaki Arriaranek kantatzen zuen doinun. Gara hartan erronkak egiten artistak ziren, beti desafiok eta holako historietan. Esan ohi da, Bilintx bizi guztiako errenduta geratu zen sokamuturru ere apostun bat, erronkan bat izan zala. Bilintxek esan omen zuen, baietz, zezena o bigantxa o dena delako
neornek gelditu arazi. Haze errematea eman zuen gizajo kankan. Behin baten Loiolan Donostiko auzon erromeri bat hemen zan. Horreaino danok dakigu, ez da. Bilintxek domingoi esan hemen zion. Ne dirupoltsa jokauko jat. Baietz ni oinez Loiola i mandogainen baino lehena baiau. Eta domingok. I ez hau buruti esano. Nola jauko izbat lehena hau. Errenduta oinezen nahiko lana dauzek eta. Eta bueno, segi hortan eta domingok erronka onartu. Eta abitu da bilintx oinez, geldi, altzon bezala, baina gelditu gabe. Junda domingo, be etxea, mandoa hartzea, eta mandoa behiz Kristo bezala lotuta, sokekin, sobrare bilintxek, arraunlari lagunen batei esan zion behar bezalako koapilo egiteko, eta, claro, garai hartan sokek diru ebalioko zen, oso estimatu izango zen, eta ezin moztu, eta han ibiliko zen komeritan domingo, ezin koapilok askau. Bilintx iritsia Loiola, atxaldea ja aurreatuta, ia iluntze aldea, eta ja kontura uzan, bikote gehienak etxe aldea zigestela, obintzat erretiratzen ziela ez da. Eta neska gazte bat ikusi do, ederra, antxe dantzan, eta bere barruko eztabaidak ez, jungo naiz zerbait esatea, edo ez, eta halako baten nun ausartzen dan bilintx neska gaztena jutea. Seguro lotxatuta jungo zala, baina, bersok dionez, azkeneko estrofak dionez, dama polita zera, polita guztiz bai, baina hala ere zaude oraindik ezkongai. Eta hori bazekin beste bikotek juntzielako ez da. Eta neskak eman zion erantzunare badakizu. Ni zurekin ezkondu. Hortik gerora berso horiek idatzi zituen eta historio jolamuz izan zen, bai. Orduako domingore alauzan, behan du, baina alauzan. Eta bukatuko dugu, behin batean Loiolanen beste bersio batekin. Hau Txomin Artola eta Amaia Zubiriak ezagutzera eman zuen bersioa da beste bals bat. Konturatuko zinen bezala, bestetan ere, errepika guztiak ez zitut, egiten bestela luzatuko ginen gehiagi, baina zuk ideia bat egiteko gehien bat. Bukatu aurretik, seguro galdetzen naizeala
Eta ze gertau zuen apostuarrekin. Bilintxe be bihurrikerie onartu zuen, eta tori dirupoltsa, esan mentzion. Eta Domingok berriz. Baina, hau utxik zeok. Baina bete eta zala pentsatzea loan ala. Nik ez nian, nolako ikesan? Hortxe gukauko zen ba. Eta hauxe gaurko eskaintzeko neukena. Ondo bat atorkizu lagun, urrun arte, eta ondo izan biti arte.